Juli Ibarra, unako irakaslea izan naiz orain arte, naturzientziaren irakaslea izan naiz urte askotan, eta ibaien defentsan ere aritu naiz urte askotan ere. Lehenengo galderekin sartuko gara. Esaten dute uholde handiak dana eta antzeko fenomenoak berotze klimatikoarekin loturik daudela. Zer egin dezakegu uholde handien arriskuei aurre egiteko? Begira, Valentziako dana ondoren ezagutza berriak zaharkitu utzi zituen hainbat proposamenak berritu dira. Haien artean aldarrikatzen hasi dira obra hidraulikoak. Haiek erremedio gisa uholden aurrean. Azpiegitura hidraulikoek babestu dezakete zenbait ur jasa edo ur goraldiak. Zeren denbora eta espazioan kontrolatu dezakete ere ur jasa horiek. Adibidez, babesteko ahalmena duen urtegi batek irteeran sarrerakoa baino txikiago bada, arriskua arintzen lagunduko du. Uraren fluxua moteltzen baitu. Ibai ertzetan egiten diren motak, erderaz hola esaten dira motak, hau da, ibai ertzean dike horiek babestu dezakete ibai ertzeko eremu bat. Zeren hola zuzentzen baitu beste eremutara ur fluxu gehienak. Eta hola, suposatzen da, zuzentzen dituela kalte gutxiago egin dezaketen eremuetara. Baina, obra hidraulikoek uholdeak kudeatzeko duten gaitasuna mugatua da. Ez bakarrik obra bakoitzak bakarka kontuan hartzen denean, baizik eta ere ondorioen arabera metagarriak direlako, arrosoan edo arroaren atal batean. Horrela, uraldi baten intensitateak presa baten atxikitzeko eta usteko ahalmena gainditu egin dezake, ibaien bera arriskua handituz. Aipatutako mota horiek, ibaiaren goraldiak laminatzeko espazioak murrizten ditu. Eta aldi berean, ure emariak konzentratzen ditu, toki batean, eta haren abiadura handitzen da. Beste aldetik, obra hidraulika guzien diseinua, orain arte, periodo de retorno delakoaren arabera diseinatu dira. Eta orain aldaketa klimatikoarekin demostratu da kalkulo horiek ez dutela balio. Eta beraz, egungo baliozkotasuna aztertu eta benetan jakin gabe ezin dira egin. Beste aldetik, obra hidraulikoek segurtasun sensazio faltsua sortzen dute. Eta uholde arriskuko espazioan okupazioa sustatzen dute. Eta horrekin batera, arriskutsuak dira. Holako adibideak izan dira oso adirazgarriak. Adibidez, La Nieves kanpinan, hor Bielsan gertatu zen hondamendia, eta baitere Tuseko presaren hautsak uholde larria sortu baizuen. Beraz, ibai dinamikaren behaketatik abiatuta konponbideak planteatzen dira, baina naturan oinarritutako egituretan. Eta ikuspegi hori errotik aldatzen da. Ikuspegi berriaren disiplina anitzeko irekierarekin garrantzi handia hartzen dute egiturazko ez diren tresnak. Adibidez, planifikazio urbanistikoa eta analisi sozioekonomikoak. Azken batean, bizitzak lehentasunezko neurriak hautatzeko eta kalte materialak murrizteko azterketa bat egin behar da. Kostu gutxien duen kombinazioa identifikatu behar dira arrisku jakin baterako. Beharrezkoa da onartzea lurraldeko hainbat zonaldetan ez dira gai izango
etorkizunean uholdeak erabat saiesteko. Arriskuaren kudeaketa bideratu egin behar da. Arriskuarekiko esposizioa eta urrakortasuna murriztera. Hori dela eta lurralde bakoitzaren premiazkoa da ezaugarri eta dinamika ekologikoak epe ertainean egokipen handiago lortzeko. Eta hauxe da momentuz hori buruz esan dezakedana. Kapitalismoa eta hazkunde ekonomikoa loturik daude. Nola eragingo du hazkunde honek uraren eskaeran? Europa Batasuneko lurraldearen herena krisi hidrologikoaren edo hidrikoaren eraginpean dago. Behin betiko edo aldi baterako. Grezia, Portugal, Italia eta Espainia bezalako herrialdek legorte larriak jasan dituzte udako hilabetetan. Baina ur eskasi arazoa ere iparraldeko herrialdetan ere bihurtzen ari da. Adibidez, Erresuma Batuan edo Alemania barne. Ureztatze intensiboko nekazaritza eremuak alde batetik, Europa hegoaldeko zonalde turistikoak eta hiri aglomerazio handiak dira tensio hidrikoek altuenak dituzten eremuak. Aurreikuspenen arabera ur eskasia eta beraz uraren eskaria ohikoagoa izango da klima aldaketaren ondorioz. Gure eremuan, hemen Nafarroan, laborantzak eta hain zuzen ere laborantza intensiboak, laborantza industrialak konsumitzen du ur gehien. Nafarroan izan daiteke 80% inguru. Eta guztiok ikusten dugu nola konsumo horiek ikusten ditugu zenbait momentutan, igual bero asko egiten duenean, zonalde oso legorretan, baina baita ere gaur egun lehenago zonalde freskuak zirenak hasi dira ere ureztatzen, lehenago ureztatzen ez zirenak, adibidez soroak, belar soroak. Baina harrigarria bada ere, energia sortzeak ere ur asko konsumitzen ditu. Eta esan dezakegu hori energia sortzea eta beste konsumo berri batzuk dira gaur egun kezkagarrienak. Zeinek dira, ze sektore berriak sortzen ari dira konsumo handia eskatuko dituztenak. Alde batetiz, abeltzantza industrialak, makrogranjak eta olakoek. Eta elementu berri bat ere sortu da, eta da datu informatikoen zentroek. Hemen baditut zenbat datuak El País egunkaritik atera ditu dana, baina Europa Batasuneko agentzia batek emanak. Ia, inteligentzia artifizialaren konsulta bakoitzak konsumitzen ditu 0,34 watt orduko. Horrek azkenean, suposatzen du urtean zehar, ia osoa konsumitzen dituela Afrikako herrialde txiki bat edo hortaina, tamaino hortaineko urteko konsumo adina. Baina ez bakarrik hori baizik eta urari dagokionez, UNESCOk eman duen proiekzioen arabera, Google, Microsoft eta Meta bezalako iako garatzaile handiek uraren konsumoa irukoiztu egin dezakete 2 urte bueltan. Eta ez bakarrik erabileran, iaren erabileran baizik eta bere manufakturan ere bai. Osea, egiten elementu horiek ere uraren konsumoa handia da. Nazio Batuen kalkulen arabera, iaren eskaria 2027an, hemendik 2 urtera,
Danimarkak urtebetean behar duen ur guzia konsumituko du. Beraz, bai, uraren eskaria handituko da, baina ur onaren iturriak murriztuko dira. Eta berotze klimatikoare horre egiteko, eta ur eskasia dela eta, ez dira urtegi gehiago eraiki behar? Urtegi eta ontzi aldaketa, trasbase gehiago ez dute bermatuko ur gehiago izango dugunik. Hori defendatzen dituztene justifikatzen dute ura une euritsuetan biltzea erraza dutelako, eta baita ura falta den tokitik garraiatzen dutelako ere. Baina egia esan, adibidez Espainian, ura biltzeko gaitasuna gehiegizkoa da. Eskura dagoen ura alben hori baino askoz txikiagoa delako. Gainera, gehikeri hori handiago izanen da etorkizunean, ur baliabideak murrizten direlako. Espainian, jendeak igual ez daki datu hori, baina 2005ean, Espainian 1000 presa handi baino gehiago zeuden. Osea, munduko lehen tokietako bada. 1.000.000 biztanleko 30 preso handi bai ditu, presa handi bai ditu. Hori, de Moralek eta beste ikerlari batek baten datuak dira. Beraz, Espainian lurralde askotan ur eskaria eskura dauden baliabidea baina gainetik dago. Horrela ezin da ura euritxoetan pilatu aldi legorretan erabiltzeko. Urtegiek ezin dute urte batetik bestera uri gorde. Ur hori dana urte berean erabiltzen bai da. Eta hala balitz, osea, urtegiek ere gordeko balute urte batetik bestera ur asko, urtegi horiek ezingo lukete egin espero den beste efektu bat, hau da, goraldien laminatzea. Ez dakit ulertzen den hau, baina bi efektu horiek ezin dira aldi berean mantendu. Beraz, klima aldaketaren egoeran, Espainian behintzat, urtegi gehiago egiteko tokirik alde batetik ez dago, eta ez da izanen, edo zein modutan, ez da izanen soluzio egoki bat ur eskasiaren aurrean. Zeintzuk dira Nafarroako ibaien arazo larrienak? Bale, momentu honetan, Nafarroan dauden ibaien arazo larrienak esango nuke, dela nitratoengatiko kutsadura, zenbait ibaietan, adibidez Aragon beko partean, eta baita ere Zidakos ibaian, baita Robo ibaian ere, kutsadura hori dakar nekazaritza intensibotik, eta baita ere makrogranja horietatik. Baina beste aldetik ere, beste zonalde, espero ez zen zonaldetan ere kutsadura azaltzen ari da, adibidez Ultzama ibaian, nun behin baino gehiagotan salatu egin da, purinezagatik kutsadura sortzen dela dagoela ibaian, eta horrek eragiten du bizitza, batez ere arrainen bizitzan. Beste adierazle ona da kalitate diotez, kalitate adierazteko, adierazle ona dira arrainen presentzia, arrainen populazioak, eta bi kasu hauetan amurrainen eta izokinen populazioak bera dijoazte. Orain arte izokina mantendu da bidasoan, baina justo azken 2 urte hauetan esaten ari da populazio horiek jaisten ari direla, nahiz eta kasu honetan benetan egiten ari diren esfortzuak, hori adibidez, gero komentatuko dugu agian presa botatzearekin, horrek mesede egiten dio populazioei,
eta horretan ari da administrazioa, baina hala eta guztiz ere ez da nahiko izan. Ze beste problema daude? Nik uste dut, jendeak, ez dakit, ez bada oso problema larriak, edo ez baditu ikuste problema oso larriak bere herriko ibaian, normalean ez dio kaso handirik egiten, ez? Eta gazteak, herrietan bizi diren gazteek ere, ez diote asko begiratzen ibaian gertatzen denari. Eta hori oso lotuta dago nire ustez informazio faltagatik. Eta informazio falta hori nik administrazioaren errua da. Ez dago modurik, eta nik irakasle bezala oso ondo dakit nola nire ikaslei kargatu nahi izan dudanean naturari buruz, biodibertsitateari buruz lanak egitea, ezin izan dute informazio ona bildu modu erraz batean. Ez dut esan nahi datu izan daitezke, baina informazioa beste gauza da, ulertzeko informazioa, eta hori oso garbi dago falta dela. Egituratua, ordenatua, eta edo zein hiritarrak ulertzeko moduan. Beraz, hori nire ustez horiek dira problemarik larrienak momentu honetan oso modu laburrean esan da. Eta zergatik botatzen ari dira zenbait ibai enpresak edo berrak kontuan izan da jende asko kontra dagoela? Bueno, begira, orain arte aipatu ditugu gauza txarrak, ez nolabait ere, edo bai txarrak, baina esan dezakegu presa horiek botatzea oso ondo dagoela. Alde batetik, Europatik datorren agintea da, eta hemen eta beste herrialdetan ere, beste provintzietan, beste autonomietan egiten ari dira. Hemen Nafarroan egin zen proiektu bat Gipuzkoarekin, eta horren arabera zenbait presa bota dira Bidasoa ibaian, Orian, Leitzarren aldean, eta proiektuan daude Egan ere, Horia Gipuzkoarekin ez, baizik eta hemen bertan, Nafarroan, eta proiektuan ere beste hainbat botatzea. Beti ari gara pentsatzen presak edo azut txikiak, tamaino txikiko presak. Eta beti funtzionatzen ez daudenak. Haren funtzionamendu aspaldi gutxia dago eta ez dira funtzionalak. Beraz, horiek dira, kentzen ari direnak, lehen goratzeko ibaia. Hau da, lehen egoera naturaletara eramateko. Eta beraz hori ondo dago. Beste aldetik ere horrekin batera, ez dira presak botatzea, baina beste proiektu batzuk ere ondo egiten egin dira motak baztertzea, motak erretiratzea. Motak dira, aipatu ditudan dike horiek, ibai ertzeko dikeak luzera egiten direnak, beti egin dira uholdeak ez pasatzeko beste aldera, baina demostratu da kalte handiak egiten dutela, zeren ez dute uzten uholdeak elaminatzea, uholde banatzea, eta aldiz orain egiten ari dira horiek erretiratzea, horiek atzeratzea, eta ondo dago hori egiten. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.